Kaixo artistak, zelan ikusten duzue abenduaren 5ean? Zelan dago dena? Ondo, ondo? Bai, desberdintzen dira azak eta azaloreak? Bada, zer egingo duzue orain? Aurrera! Orain ureztatzen ari zarete, erakutsi nola ureztatzen duzun. Oso ondo! Hemen daude ureztatzen, erakutsi nola ureztatzen duzun. Oso ondo! Eta hortxe? Oso ondo! Hor daude ureztatzen, hor daude gehiago, oso ondo. Eta hortxe ere bai. Nor gehiago? Hortxe ere bai, hemen ere bai. Primeran egin duzue. Artistak, bi berde kolore desberdin ikusten duzue? Nabaritzen da? Abenduaren 18an gaude. Nola daude gure azak eta azaloreak? Atera dira azaloreak? Atera dira? Oraindik ez, agian oraindik oporretatik bueltan aterako dira? Azak badaude, ezta? Ala hauek azaloreak eta hauek azak. Ze uste duzue? Gero, zer egin behar dugu? Kendu belartzarrak eta gero? Hori da, venga, aurrera! Hor daude ureztatzen, ureztatu. Oso ondo, banan, poliki. Nor gehiago da ureztatzen? Bota. Ureztatzen. Hauek ere bai. Oso ondo. Abenduaren 18an, hor topera ureztatzen. Segi horrela belartzar guztiak kenduta.